Garria, gurasoen nola ume kala, zenburua jarri zion. Eta, bueno, gero kontatuko dizuet pixkatuak, baina bere tituluari buelta ematea pensatu gara. Hauen nola gurasoen kala, kontatuko dugu. Pixkat gaurratzen du nahi dizudana da, Urtsintza eskolako gure lan metodologia. Zer egiten dugu? Gu ez gara adituak, ez gara soziologoak, ez gara soziolinguistak, guk egiten dakigu. Egiten hasteko behar izaten dugu eredu teoriko bat. Imedietatik ekintzetara aipatzen dudan honetan, kontatuko dizudana pixka da nola eredu teorikoa hartuta aplikazioa diseinatu eta martxan jartzen dugu. Eta oso eredu kontatuko dizuet, zehazki berri zen ikasturte honetan hasi berri dugu. Kontua hasi izan, duela urte terdi edo, Mikel Urdanari aizekoak proposamen bat egin zigunean, dituzugun berri zen aberatseko gazteekin, zertan batzalitzala beraiek, eta guri proposamena egin ez ziguten gaztetxoagokoekin, EHkoekin edo iazkoekin egiteko aukera izango genuen. Bideratxo bat egin nuen berarekin, eta titulo bat edo hartu nuen nik hilerartatik asko gustatu zitzaiguna eta izan guztionen abiapuntua hori izan zen. Agenda hogeita bateko kontuak, eskolatik etxera eramaten dituzten bezala, hizkuntza kontuak ere etxera eramatea lortu behar dugu, esan zidan nik ere. Eta guri hori asko gustatu zitzaigun, ez? Ikusten genuen hau argazkiela eragile agenda hogeita bateko kontuetan, hau da, zaborraren kudeaketan, kontsumaduratxua, txika kontu guzti horietan, ikusten genuen nola aurrak ziren eskolan ikasitakoa etxera eraman eta etxean gurasoan dantzan jartzen zituztenak, berziklatzen, ura iristen, argia itzaltzen, bai kontu horiek pixka bat, eta antzekotasun horien egiten zuen nik ere, ez? Hizkuntza kontuetan ere berdina lortu behar dugu. Aurrek eskolatik etxea ekartzea, eta gurasoak dantza horretan jartzea, ez? Izan pixkat abia puntuan, nola urte terdi edo, horrekin buruan, berri zen zerbait egin behar dugu, ideia hauek hartuta, berriz nun zegoen, zertzan, pixkat izagutzera junginen, eta han ikusi duen beste batu edo esan bat, ez? Berrizko udaleko Carmen Amestuak esan zuena. Berriz, herri euskalduna izateko erabilera baxua da. Begiratzen jarri ginen, eta aurren euskara ezagutza, 92%koa izanik, begiratzeko batuekin, kalera bilera 92%. Bai, basua da, ez? Zerbait egin behar dago. Aurren, kalera bilera handitu nahi dugu, baina nola, ez? Urtsintxakoi, egunaldi, ninteri jute asko gustatzen zaigu, ideiak hartzen, eta iaz, hementxe, botatako esaldi batzuk hartu genituen. Aurrek ere, beren familiako kidetuak sozializatzeko ahalmen daude. Eskolak etxeko hizkuntza erabilerari eragin dio eta eragin bidetako bat haurrak berak izan dira. Helduek baterik ez, haurrek ere aktiboki jokatzen dute beren hizkuntza elkar eragiletan. Belaunaldien arteko hizkuntza eraginaren norabidea nolabait adierazteko, goiti beti ez ezik, beti goiti ere badoala ikusi behar dugu. Iaz Paula Casarezek horretako hitzak. Hortxe, aurki horretan eseritarren den lankidea han eta biok eta ontxo, Mikelek esan dagoarekin, badator. Venga, padernora. Haurak ere eragile bihurtu behar ditugu, akontatu denun. Paularen hitzetatik. Haurak eragile izan daitezke esan zuen horretatik, eragile bihurtu behar ditugu, ez? Pixka bat orpantzen, ideia bat, beste ideia batekin elkartzen. Gure dinamikan jakaituz, hitzaldi, beste hitzaldi batean, den Pablo aipatu du Miren Hernandezen hitzaldi batean, guk antropologiaz ezer gutxi dakigu, baina hau gustatu zitzaigun. Eta berak aipatu zuen Margaret Mead antropologoak duen ideia bat edo, kultura ezberdinei buruz hitz egiten zuena, honi buruz ezberdinekin ezer, baina bilatzen hasita hori topatu genuen, ez? Hiru kultura mota,
konfiguratiboan aurre gurasoen gandik ikasten dute, konfiguratiboan aurre euren kideetatik ikasten dute, eta prefiguratiboan gurasoek aurren gandik ikasten dute. Hau ere, badator batez, guztiarekin Mikelek esan dagoa, aurrek esaten duena, esaten duena dena lotzen eta baderman beste ideia. Berrizen kultura konfiguratiboa eta prefiguratiboaren kontu hau dela behar ditugu. Hori dena. Alilkatu genuen eta hasi ginen pixka bat, zer egin genezakeen, pentsatzen. Horretan, beste hitzaldi batean, hitzaldi giltzen gara bakarrik, berriro jonen entzun genuen, ez? Txepetxen teoriatik hainbestetan ditundako motivazio ezagutza erabilera hori pixka bat apurtu eta emozioa, gaitasuna eta praktikak begiratu behar dituela. Ez hainbeste zer motibatzen duen hau eta zer motibatzen duen gaztea, baizik eta hitzaldi batean jonen bireni berari entzun geniona, ez? Gazteak zer emozionatzen dira euskara kontuetan, galdera dituztuela. Hori hartuta, ezagutetan baino gehiago zer gaitasun dituzten, beraiek, zer gaitasun eskura ditzakete. Eta erabilera bai baina praktika zehatzak, ez? Lehen aipatzen zuen Pablok eta nire pixkat egintzen dugu. Orduan, hori guztia hartuta, hasi ginen pixka bat, zer egin dezakegu ja, Paulari ere dintzun izan diogu askotan, emozioen kontu hori buruz hitz egiten, ez? Emozioekin gero emozioen kontatuko dugu horretu, baina pixka bat hortikan, guazen ja, zehaztera. Berri zen aurrekin egin duen helburu batzan, aurrak, beraien inguruan ematen diren hizkuntza egoerak kudeatzeko gaitzea. Aurrak ere erabile bihurtu nahi baditugu, beraien izan behar dute, beraien inguruan dauden hizkuntza egoeren kudeatzaile. Etxean eta kideekin. Zertarako, euren kideen eta gurasoen hizkuntza ohituretan erabiltzen. Jarri ginen harremanetan berrizko ikastetxearekin, bildu ginen zuzendariarekin, irakaslearekin, eta oso ondo ez denekien ze mailatan hasi, LDH osoan hasiko aukera izan genuen, baina ikusi dugu LDH 5-6 urteko horretan, Pablok aipatu du justo tartekoan pixka bat, ez zain txikiak, ez zain gertuak, tarteko adin horretan, eta beraiekin irakasleekin bilduz eta beraiek esaten ziguten, ez? Batzegoela hau batzuk konstiente zirenak, konturatzen zirenak, beraien kideek hizkuntza ohitura zituzten eta beraiek zerbait egin nahi zuten, ez? Beraiek aldatzeko, hau batzuk ere konstiente zirela eta esaten zutela, baina gurasoak ez dute egiten. Hori esaten dute, ez? Baina nire lagunak ez du egiten, gurasoak ez du egiten, ez? Hori dena hartuta hasi ginen lanean. Nola? Jonen mirenek emandako klabeekin, emozioak eta praktikak eta gaitasunak hartu eta horiek azaleratuz, ezagutuz, behatuz, aztertuz, bizituz, beraiekin. Beraiekin dena. Gu aizialdiko ezitzailea gara, Pablok aipatu du kontrapeso berrien kontua, kontrapeso berri bat egitera gatoz, aizialditik, eskatoria gure asmoa, eta pizka kontatu nahi dizuet, aizialdiko eziketan oinarria edo funtsa zein da, ez? Aizialdiko eziketarako hiru elementu edo dira importantenak. Alde batetik denbora librean izatea, bete beharrezko denboratik kanpo izatea, askatasunez aukeratutakoa eta gozamena ematen dizun ekintza izatea, ez? Guk hemen zaitasun bat dugu, segurutzen ari duazen egitasmoa ikastetxe barruan egitera egin duazen, bai? Eta eskola orduetan, aizialdia eta eskola ordua hor pixka bat oztopo edo zaitasun bihurtzen zitzaigun, baina hori aurre eginez pixka bat bilatu duguna izan da, nahiz eta eskola garaia ez dugu konsideratzen aizia edo denbora librea bai bilatu aizialdian eskaintzen dugun edo ematen diren ezaugarriak ikasgelan rekreatzea edo pixka bat hori eramatea hor. Ez da, beraien denbora librea ez dute askatasunez aukeratzen, baina garrantzi hori ematen diogu gozamenari.
gozamenari. Hau horrek eta gazteek egiten dutena disfrutatzea. Egiten duten horretan ondo pasatzea, gozatzea, disfrutatzea, eta horretarako dugun tresna baliagarria jolasa da. Gure dinamiketan eta batez erabiltzen ditugunak dinamika ludikoak eta jolasak dira. Hori izan zen pixka bat gure abiapuntua. Parte batean egiten duguna da aldatzeko tresnak eskaini. Aldatzeko tresnak eskaini, baina lehen komentatu dizudan moduan. Beraiek dagoeneko dituzten gaitasun eta tresna horiek beraien dagotik atereaz eta beraiek gaitasuna dituztela konturara. Teknikariei gustatzen zaie emaitzak jakitea, pixka bat goiz da horren dikan emaitzak ikusteko hasi berri daudelako, baina balorazioa bai da oso positiboa. Haukak gaztetxoak oso gustora daude, irakasleak ere oso gustora daude, bertara joten ezitzailea ere oso gustora dago, eta aplikatzen ari gara lehenengo zatia edo, bosgarren mailakoak ikasturte honetan bukatuko dute, eta 6. mailan hasiko dira parte batean edo. Orain egin dutena da, dagoena ezagutu eta aldatzeko gogoa piztu horretan daude. Gure urtean jarraituko dugu beraiekin, aldatzeko gogoa piztu horrekin, eta bukatzeko aldatzeko tresnak eskaini eta egon aukeratzen dute beraiek, zer egin nahi duten beraien ingurunean edo kultura honetan erabiltzeko. Dinamika horietan bilatzen dugu asko gurasoen konplizidadea edo, beraiekin egiten ditugu ikasgelan dinamikak, baina eskatzen zaie egindako hori etxera eraman eta etxean konpartitzea. Agenda moduko bat betetzen dute, etxera joan eta etxekoekin datuak bete behar dituzte, berriro eskolara ekarri, pixka bat gurasoen parte hartze hori edo bilatuz. Pixka bat komentatzea baita ere, gure tresna edo handienak gure estiloa dela, aisialdiko ezitzailea gara, eta nahiz eta egitasmoa aisialdian ez du kokatzen, eskolan kokatzen den, gure potentzialidade handiena da edo 3. parte horretan, denbora libre askatasuna eta gozamena aipatu dizuet, gozamen horretan gu saiatzen garena etengabe da, haurrak gustora egotea. Haurrak gustora egotea, disfrutatzea eta eroso sentitzea. Nola egiten dugun hori? Eredu ez zuzentzaile batekin, gauzak proposatu eta berai dutena entzun, ez ditugu eduki konkretu batzuk eman behar, ez daude emaitza batzun esperoan, nahiko flexiblea da dena eta beraien markatzen digute pixka bat dudea. Guk uste dugulako azkenean euskara gustatu edo ez gustatu baino euskara eroso nagoen edo ez. Hilabetean behin iragana etortzen den ezitzaile honek eskaintzen diren espazio honetan gustora sentitzen naiz. Lasai nago, askatasuna dut, nire proposamenak emateko, epairik gabeko gune bat da. Aurrako askatasun horretan gustora sentitzen honetan erlazio hori egitea. Gustora sentitu naiz, ingurune eta giro euskaldun batean, lotura hori egitea. Aurkari jolasa da gustatzen zaiona, jolasa da bere eremu garrantzitsuenetakoa, orduan jolasten, euskeraz jolasten, gustora baldin banago, euskera gauza positiboan detendigarri eta batekin lotuko dut, pixkatu eta bilatuko dut. Berri zen egin dugun esperientzia kontatu dizuet, baina pixka bat ere aipatzea erren, hemen adibide bakia da ideietatik ekintza batera iritsi ginela, baina askotan konturatzen gara egiten duguna ondoren jartzen diogu teoria azpian, eta hau egin ondoren konturatzen gara, martxan ditugu zenbait egitasmo eredu honetan ere sartu daitezkeela, adibidez kale dinamizazioak egiten ditugu, kartetan, gurasoentzat. Horrela ikusten duguna da azkenean aurrak jolasteko duen beharra erakarrita
gurasoa jartzen dugu jolasean. Guraso hori jartzen dugu aurrarekin jolastu nahi badu, berak ere zenbait jolas edo ikasten, ez? Orduan, azkenean bidea hori da, aurrak ekarriko gurasoa. Bai, pixka bat bide hori, ez? Transmisioa hori berako izan beharren, hori beti gorakoa izan daitezela, ez? Ez bakarrik kalean egiten ditugu dinamizazioetan, jolas emanaldiak ematen ditugunean, ditugu baita ere gure materialak, gure desberdinak, zure gamak, hor Euskal Jolasen bilduma ezberdinak eginez, bilduma horiek Euskal Herriko zenbait etxeetara iritsi dira, eta nola iritsi dira azkenean. Guraso bat ez errek, jolasen deumbre bat edo zer bat. Aurrarekin jolasteko behar duen tresna bat dago. Bidea ere berdina da azkenean. Goitik beherakoa da, baina betik gora erabildu, ez? Pixka bat, aurrari zer eskaini horretan bilatu du gurasoak eta hortik hartu du, ez? Pixka bat, hortik. Bukatzeko komentatzea, hori, esaldi hori edo laburbiltzeko, aurrak bizitzeko jolasa behar duela, eta behar honek gerturatzen du gurasoa jolastera. Eta guk euskaraz jolastu nahi duenari, aukera hori eskaintzen dugu, ez? Ideetatik ekintzetara, baina batzutan